Gozia, gozia, gozia. Ke ba? Zu bai? Bo, pixkat. Txorizoa? Ez dakit. Badago? Nire zu edo ez? Bai, pero zuretzak eta aitonan entzat ere, bai. Bai, badago, bai, lasa. Nik ez du nahi. Agia da. Gozia, gozia. Gaur joan gara liburutegira eskolan. Liburutegira. Mediateka. Noiz? Gaur. Ah, Goizean. goizean? Bai. Eta, Hartu liburu bat. eramateko bidaia? Agian bai, bueno. Bale. Bai. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Aitona eta Mona udalekutan ditzen da. Aitona eta Mona udalekutan. A ber, jarriko zuria. Aitona ez du jaten txorizo. Nik ez du nahi. Nik ez du nahi. Hau, berua. Gari, kontatuko iguzu non eta norekin bizitzaren? Bai, bizitzen naiz bidiatun. Nire Amona eta nire Aitonarekin. Paso artean, mendi artean, Bai. gustora zaude hemen. Bai. Zergatik bizitzara Aitona Amonekin? Zen eta nire ama eta nire aita zuten kartzelan. Orduan 3 urtetan, nire osaba ekarri zidan hemen bilaturean nire Amona eta nire Aitonarekin bizitzera. Zure gurasoak beti ezagutu dituzu kartzelan? Bai. Eta nola eramaten da hori? Triste pixka bat. Ta, bueno, ikusten dudanean oso pozik, baina agurrean ja pixka triste. Ondo egin, Esker. Bai. Gero esango dizut motxilan, non dago karneta eta gauzak, bale? Osateko Bai. izebari. Zure eguneroko bizitzan, ze gauzetan nabaritzen duzun gurasoak preso daudela, ze gauza aldatu behar dituzu, gurasoak preso dituzulako? Tieski. Lasai, Gari. Eta agian etxeko lanak bidaiara. Esan dizu leheno, Bai. sartzeko motxilan? Bai, horren sartzen dugu. Esan dizut, sartzeko lanak, larraitzekin egiteko. Antza, zelan adezu? Matematika. Matematika? Bai. Hori, erreza da hori. Bai. Bino, esan dizu leheno, esan dugu? Bai. Barkatu egiten aliazu galdera berriz. Ez nago kobratzen. Jakin nahi dugu zer suposatzen duen zuretzako, aita eta ama kartzelan izateak. Suposatzen du batzutan gaizki pasatzea, beste batzutan ez, baina beti beraietaz gogoratzea eta asko maitatzea. Zu non jaio zinen? Ni Granadan, kartzelan. Normalean bestelan, gero bukatzen dudanen eta hola egingo dut. Mikel oso majoa da, eta hitz egiten dugu batzutan, eta edo umeekin jolastu, xarerekin, eta guztiko gairela, bai. Oso majua dela, bai, neska hori, bai. Eta eskatu juzu Mikelei, hola nola zen edo, wifi jartzeko zure tabletan. Hori bai. Bueno, jurasteko pixka tabletakin. Bai. Baldin badezu, pixkat, aspertuta edo. Bai, musika entzun edo. Hori dek. Edo bi ikustea edo, ez? Benito Lertxundi edo, untza edo. Bai, hori. Bai. Hori. Bai, gauetan pelikula. Zenbat kartzelatan egon zara guztira? 7 edo 5 edo ez dakit. Zenbat urte pasatzen dituen kartzelan? 3. 3 urte. 3 urte. Jarri dizut, ondiena, Amona badakin mosten, lasai. Bai, bueno, ala, moztu. Kartzela batetik bestera aldaketak daudenean, gurasoen kartzela aldaketak, hori nola bizi da?
gaizki. Zeren eta onago ekartzen bazuten, ongi, baina nola ez dute ekartzen ona, urrunago da eta gaizki. Mugimendu guzti horiek beti izan dira urrunago joateko? Bai. Egun batean, nagoen aitzolekin, nire lenguzu handia, ez? Bai. Eta iritsi ginen zeporako saltzera, ez? Bai. Eta, gero, familiarekin, izabarekin eta hola, esan zuten, eta zemuz bidaia eta hola, eta esan zuen lenguzu aitzolek esan zuen, jode, gugo saltzen zepon, eta gari lo zepo. Maybe I listen more than you think, and I can tell that somebody sold you. We said we'd never let anyone in. We said we'd only die of lonely secrets. The system only dreams in total darkness. Why are you hiding from me? We're in a different kind of thing now. All night you're talking to God. Ongi etorri, gaur autobusa hartu eta Kadiz alderakoaz. 2000 kilometroko bidaia, joan da etorri. Bertan, bi gurasoak preso dituen ume bati lagunduko diogu bidaian. Izan ere, Gari kartzelan jaio zen eta kartzelan bizi izan zituen lehen 3 urteak. I thought that this would all work out after a while. Now you're saying that I'm asking for too much attention. Kartzelan jaio zinela, kontatzen duzu? Bai, Eta, zer esaten dizute? oso erraroa dela. The system only dreams in total darkness. Why are you hiding from me? Bederatzi ditu orain, Biriatu herrian bizi da eta hilean behin abiatzen da gurasoak bisitatzera. To God, and I cannot explain it. Gari ez da, gaurko urranditan ezagutuko dugun motxiladun ume bakarra. Gurekin bidaiatu nahi baldin baduzue, ongi etorri. Zuk Malen aita beti kartzelan ezagutu duzu. Bai, Zenbat urte daramatza preso? 20. 20 urte eta zuk dituzu? 18. Deiak aiurri astero egiten dizkio bi eta neri beste bi. Ditudako 8 dei. Guk ezin diogu deitu. Kotxe bidai horietan? Zer pentsatze duzu? Noiz iritsuko garen, ia ondo gongo den. Zergatik bete behar dugun ere bai guk euren zigorra parte baten, zergatik behartzen gaituzten hainbeste kilometro egitera. Ondo tratatua sentitzen zara kartzelan? Segun horekin, batzuetan bai, besteetan gogorregi. Kartzela bera nola deskribatuko zenuke? Zikina eta zaharra. Bai? Iluna, ez da argi naturalik sartzen. Hotza eta iluna. Kasu baite, hau gora, dena. Venga, ondan pasan, bale? Venga, lasai. Errenteriatik irtengo da autobusa. Gari izeba txipirekin doa gaur.
Eskubinak! Bueno, agur, lagundu jozu emaiteri. A ver, amoiari. Etxekolanak bai. Dituzu? Baina ez dezu ekarri, ezer. Igandea egingo dugu etxean, ez? Bai. Ez, ekarri dut. Ekarri duzu etxekolanak? Bai. Eta nola egingo dugu? Hor, Algeciras zen? Ez, ba. Gero dena dakazu hor motxilan. Claro, bai. Garizu, non jaio zinen? Granadan jaioen nintzen. Kartzelan. Kartzelan. Eta gero handik tokatu zitzaizun, beste presondei batera mugitzea? Ba, ustuz baietz, gutxira Valentziana. Eta hori adibidez, kartzelan jaio zinela, kontatzen duzu? Bai. Eta nola kontatzen duzu? Kuriosidade moduan, berezitasun moduan? Berezitasun moduan. Lagunei kontatzen diezu? Bai. Eta, zer esaten dizute? Oso arraroa dela. Oso arraroa dela? Bai. Eta galdera asko egiten dizkizute? Bai, asko. Zer jakin nahi dute? Behin eta berriro nola pasatzen dudan, nola egite ditut bidaiak, zenbat kilometro, tola. Esan duzu, kartzelan jaiotzea dala berezitasun bat. Bai. Zer motatako berezitasuna? Nola ikusten duzu? Tristea. Tristea? Bai. Bai, etxekolanak bat ditut. Bueno, autobusean. Astelenerako. Batzutan deitzen dugu ezagunean, espero. Eta beste batzutan egoten gea bere deiak itxoiten. Aitarekin bauzu telefonoz hitz egiteko aukerarik? Bai, 5 minutu baina bai. Aste bukaeretan. Hemen ere bai, euria. Eta bestela aterkia eta beroki. Aitatxokin nola komunikatzen zea? Telefonoz, kartaz eta bisita. Zenba demorako deiak ditu badakizu? 5 minutu. 5 minutukoak? Eta zeitin zaizkizu luzeak edo laburrak? Laburrak. Laburrak egiten zaizkizu. Bai. Bapatean moztu iten da deia, ez? Bai. Zaten izo aitatxo, moztu ingo da, eta klan, moztu iten da. Bai. Eta gelitzen za, nola? Oaindik ez diot kontatu atzo gertatu zitzaidana, esaten diazu askotan. Bai. Bukatzen da? Jope. Maite zaitut. Bai, musu, maite zaitut. Agur. Ja, oso. Zezaten du? Hor ere bai, euri egiten du? Algeciras zen? Abai, Jesus. Badakizu nolakoa den euren bizitza kartzela barruan? Ez. Kontatzen dizute edo ez diezu galdetzen? Batzutan. Baina asko ez dakit. Beraiek zer kontatu dizute? Ba... Egia esan ez jate, ia ez kontatu. Lasai. Zergatik uste guzu ez dizutela kontatzen? Ba, niretzat ez zelako ez zitzailela gustatuko horregaitik. Bai, eskerrik asko. Txai, Aitona, non dago? A ver. Ah, mira, hemen daude, mira. Donostian gelditu ostean Bilboko geldialdia dator. Bertan dago Gariren beste aitona, biloba agurtzeko prest. Orain, elkarrezketa hontan, egia da behera zatozela eta emozio guztiak irtetzen direla. Baina bestela, egunerokotasunean, mutiko indartsu bat bezala ikusten zaitu Bai. alaia, nola egiten duzu? Ba, pentsatzen etorriko direla. Eta ez... astoratzen. Zerk laguntzen dizu? Aurrera egiten. Amon eta Aitona.
Opa. Eta iso. Kaixo, Xare. Kaixo. Kaixo, zer moduz. Ongi. A ber, hementxe jarriko gara? Ez, eskatzia jarri behar da, hori libre egon behar da, horregatik gaude hemen. Bai, claro. Larun batetan eta iganetan daukat torneoa, adibidez, ez? Bai. Eta batzutan, aldut jolastu eta guztia, baina beste batzutan ez dut jolastu zen eta etorri bana izan bateta ikustera. Baina, klaro, logikoa da, nahiago dut, egongo dira torneo gehiago, nahiago dut ikusera mataita, ke jolasta torneoa. Nik beti galtzen nuenean ez etorriko zen, eta pasatu nuen denbora nahiko kritiko bat txarto moduan edo. Eta amak eta aitak nila zaitzeko, esan zidaten horrengo bertso txapelketara, aita nirekin etorriko zela. Eta, bueno, nik posposik geratu nintzen, baina denborarekin konturatu nintzen gezurra zela, eta nila zaitzeko egin zutela. Amak esan zizun, hurrengo bertso txapelketan egongo zela aita. Bai, nirekin. Baina izan den azken bertso txapelketan ez da egon. Ez. Kotxe bidai horietan, ze pentsatze duzu? Noiz iritsuko garen, ia ondo gongo den. Aita ondo ongo den, kezka hori zergatik daukazu? Askotan, gaxorik egoten da. Bera kontatzen daizu? Han pasatzen dituen zailtasunak ala ez? Batzutan bai da beste batzutan ez. Uste duzu ez dizula igual dana kontatzen? Zu ez mintzeko? Ez dakit, baina dena ez. Ize elkarrizketa. Mortzean, kartzelan. Telefonoz hitz egitean galditzen gea, marrazki bizidunak ordu berean ikusteko eta ilargiari ordu berean begiratzeko. Marrazki bizidunak ikusteko ordu berean eta ilargiari begiratzeko. Orduan marrazki bizidun berdinak ikusten dituzue aldi berean. Bai. Hori elkarrekin egotea bezala daia, ja? Eta ilargiari begiratzea garai momentu berean? Hori ere iaia elkarrekin egotea bezala da? Deiak aiurri astero egiten dizkio bi eta neri beste bi. Ditudlako 8 dei. Guk ezin diogu deitu. Zure laguna dakite nun dago zura eta zura aita bai. Eta maizu ere bai eta dena, eta bueno, urretzen dute, bale. Bai. Irakasleekin hitz egiten duzu gaiari buruz? Galdetzen dizute? Ez. Inoiz euki izan dut, arazoren bat irakaslearekin konturatuen momentutik aurrera. Ematen du, ez dakit beldurra den, edo kezka puntu hori irakaslearekin harremana aldatzen duelako. Irakasleak badaki zure bizitzako gauza oso berezi bat, orain jakin gaut, ikusten baut. Segun zelakoan irakasli edo esan aldeu, ai, pobrecita, ez dakiz zer, da hori apur bat, penie emoten, be jutie, jazte guztetan edo dana delakoa. Nuri andereñoak proposatu zizunean bidaia egitea, kartzelara, gurasoekin, zer pentsatu zenuen? Niri ondo iruditu zitzaidan, eta pozik jarri nintzen. Eta niak hortan lehenengo bizitiatik bueltan etorri gintzezanean, esan nagoen, korroan gauzela, goizean goizetik esan nagoen, ez dakizu ez ze polite dan, aizean ama. Eta zelango sortije politeteko zen, da zelango koiarra dekon da. Eta nik hori esan nagoenean, umearen begira dondi nio deko tarpeien. Eta orduriko nazi zen umea, hori, bere egoerataz eta naturaltasun gehiago zen naturaltasun ez jagar baiten, bai. Irakasleak esan digu, txikiagoa zeinenean, beste umeek hitz egiten zutenean euren gurasoei buruz, zu tristetu egiten zinela. Bai. Zergatik? Beraien gurasoak daude kalean, eta nireak ez. Orduan tristetzen naiz. Eizeak gelara sartu zanean, pentsa nagoen, beste gurasoak ezagututen dodaz, beste gurasoa eman gotziet barri unme guztiena, baina guraso hauek kasbe, egon ingureot,
Zan ez dut eta ama horreri, eta gaiterik kasu honetan ez, ama horreri esango, umea zelan da bilen ez, zelango karkerik iten dituzan, zelango, portera eteko zen, zelan holgetan dauen. Beste ume guztiek ere, izaten dituzte gurasoen eta irakasleen arteko bilerak ez, bileratxoak. Eta zuk ere horrela badituzu. Bai. Gurasoen beraien erreakzioa zein izan zen? Bitu, nik ama moduen igual ez, hartu nintzen handa ikusi nazanean biek batera, ez, amaren begirada, bitzela. Lehenengo bizita hori ez dozu ahaztuko. Inolbez, ez. Izaten dituzu momentu tristeak edo bajoi momentuak eskolan eta bera egoten da hor zu laguntzeko? Bai, sentitzen naiz txarto, eta ez kanpora, batzutan ikusten hau Nuriak. Eta hor daukazu babes bat. Bai. Inoiz leporatu dizute aizearen gurasoekin duzun atentzio berezi hau? Inoz, ez. Distantzia etiko bat mantentzea ere, igual ez da erraza izango? Ez da fazil ez. Ez da fazil inondik inora. Inondik inora ez da fazile. Ez dakit ez. Momentu batzutan, zuk zerpentzetan dozun, eta zesango zonken muga bat ipinten dozu ez. Depini behar dozu azkenean ez, maistra mauden toketan jatalako, eta gauza asko ezin dira bez nahaztu, ez da, gauza pertsonalak ez, zure bibentziak eta hori dekosuna familia horregaz, uste mugatxo bat beti egon behar dela ez, ez dakit dituten doztezun. Ze izango zea, aurlitan? Ez dakit. Zukaldaria, igual? Igual, ez dakit. Edo zer? Musikaldaria, igual, bai. Gian bai. Gustatzen zait asko untza, entzuteko, eta bai. Asko gustatzen zait. Eta Anje Dualde, bai, eta... Orduan notak onak, orduan amatxo eta itatzo egongo dia posik, Bai. Jolin. Bueno, uste gaur, bihar esango diet. Claro. Ez dakite. Claro. Amatxone garrez egi eskero, malkoz bustiaz aitaren gutuna, arkezingo du berriz irakurri, zenbat eta zenbat maite duguna. Kontatuko iguzu, Ken Zazpiren Malen abestiak atzean duen historia? Nire ama ordu negozanen itaz, idatzi bien kantia da Malen deitzetzien. Eta zer kontatzen du? Zelan dien bidaiak apur bat, ez da, bidaiak eta ero 40 minutu. 40 minutuz milaka taupada. Niri adibet txikitan egazten guztetan, ez kantie lotzatitzen nintzen. Adibidez juten ginen ikusten Ken Zazpiri joten kante demien Malen da eskuteitzen nintzen, lotzatitzen nintzen, ze beti izaten ban igual. Mikrofonotik, gaur hemen dau Mia Malen eta berari no se queda ni como super lotzatut eskuteitzen nintzen, oin kanteten da beda handa, como altze, baina bai. Abesteak esaten du kristal lodiak ez dizuela irrifarreak kenduko. Zuri ez dizu kendu? Ez. Ez da hitz, beti barrein, ez da? Iragana urruntan urbil. Malen 18 urte. Ez du aita ezagutu kartzelatik kanpo. Orain Almerian dauka, lehenago Jaenen. Orain Urrutiako beraz. Nolakoak dira Malenen haurtzaroko oroitzapenak.
Sentsazioa daukazu aitarekin urterik politenak joan zaizkizula? Nik aita zeukintazen urte politzenak Jaenekoa, da nire aitaz hor jolastutana, da hor bizitana, hori dana, hori nire urte politzenak, azkenien, ez die beste gure batentza dielez parkera jonaz nire aitagaz, da nire bizitzako egunik onena, ez da, niri eda gehizau horrek urtiek Jaenekoak. Berantzago gorra zien horrek urtiek, baina nik rekuerdo politzeko torrena urtiena, bai. Teatro, oso ondo nagoen berarekin, bera ateratzen ezena, agurraia pixkat tristea, da bezarka bat, eta ero hilabete bat ez dut ikusten. Claro. Osa, da, como, utarri arte ezer. Nabaritzen alduzu zure izaeran, zure galderetan, zure kezkatan evoluzioren bat? Gero eta nagusiagoa, gero eta konstienteagoa egin naiz egoeraz eta realitateaz. Eta galderak ere bai askoz gehiago, zergatik bete behar dugun ere bai guk euren zigorra parte baten, zergatik behartzen gaituzten hainbeste kilometro egitera. Uste duzu, dispertsioarekin badela jendea nahi duena zuk ere aitaren zigorra ordaintzea? Baiz, azkenean, berdin egon alda Castellongo edo Kordobako kartzelan Zabaiakoan baino. Osa, hori mendekoa da. Jakitea senideak 8 ordu pasatzen ari direla kotxe baten eta gero buelta ere egin behar dutela zein eguraldirekin. Eta jakitea berarengatik ari direla horrelako bidai bat egiten, hori presoarentzako karga da. Eta senideok pasaratzi nahi izatea amorru ikuspuntu horretatik bakarrik ulertu alda. Amorru bat berez guk ez daukaguna zertan euki. Nago pixkat logurarekin. Bai, dakazu pixkat? Bai. Familiarra dakagu 10 tarritan. Gero, ordu batan dakagu kristalak, eta gero arratzaldean zu dakazu aitatxo eta matxokin konbibentzia, 4 ordu arratzaldean. Bai. Eta 8etan autobusa. Eta gero, klaro, ja 8etan ateako gea, eta autobusa hartu, eta berriz Euskal Herrira, klaro. Bi bizitza daroa zuz batera, ez da? Oza, ekozu alde batetik zure bertoko bizitzie, eta ero dekozu beste aldetik, zure bizitzi dana, bizitak, bidaiak, dana iosoa bizitin arabera. Bi bizitza okitziel, ez da? Kristala ere bai, da pixkat txarrago, porque ezin dezu amatxo eta ikutu eta ezer bakarrik, klaro. Baina gero, egiten du liburutegia, ez, nire ama, zaintzen du liburutegia, eta orduan, 3 hilabete zaintzagatik liburutegia ematen diote puntoak, eta 3 hilabete zaintzen baditu liburutegi hori, esan dit ematen diotela bisita bat ekstra. Bai, ematen diote bat ekstra. Nerea, bere laguna Nerea. Eske beste egunan izan zen, 16 urte amari bezarkatu gabe, porque etortzen zen, pero beti kristaletan. Ze ondo. Bai, eta 15 urte eta gero adibidez, Aitona Juanjo. Adibidez, zenbat, pia bat. Klaro. Pia bat, eta Loren ere bai. Kristalakin oso, bai. Oso Loren. Bai, oso Loren, bai, ezin du. Pia bat. Klaro. Porque dira pertsonak ez dira asko etortzen. Klaro, eta orduan bakarrik kristalakin egon behar dira, klaro. Eta lagunak eta dena, klaro. Bakarrik familia egoten gea berarekin, bestela ez, klaro. Aitari bisita egiten diozu hilean behin Castellonen? Nora juten zea bisitatzea, Itatxo? Murtziara. Murtziara, tokitan dago ez da? Bai. Zenbat ordu? 8. 8 ordukoak eta kotxet joaten geha. Tabletan jolastu, zeruari begiratu eta musika entzun. Eta batzutan mareatu egiten naiz. Eta batzutan botak egiten. Batzutan zorabiatu egiten zea, ez? Eta iurrek ere ondo egiten ditu bidaiak? Bai. Nahiko txintxo portatzen zategi esan, ez da? Bai. Hori agentzun Aitatxo.
Eta erortzen dira txoriak bazenekin. Bai. Ja, baina hostiak abituko zera eta txuken zuro txiki-txiki. Hombre, putrak ez dira sartuko aiur. Sartzen dira txori txikiak, txepetxak eta horrela, bai. Txepetxak. Txepetxak ezak izu zeintzu dian. Bai. Aitanak eratzen duna. Eta aitatxo ikusten dezunean, behatzi ate horiek zeharkatuta gero, ze egiten dezu, aitatxo ikusten dezu momentuan? Bere gainera bota. Urrengo bisita noiz daukazu? Urtarrilaren amaieran. Bera Frantziako aldean dago Arlesen, kartzela, kumplimentuzko kartzela batean. Janari asko hartu, maletak hartu, eta joan. Prestatu behar dugu gero berari sartuko dizkiogun gauzak, berak poltsa hori prestatu behar dugu beti. Baina, ja, ilusioz. Zuk orain, ze kezka, ze zalantza dauzkazu? Ba, zalantzak, ez dakit. Gurasoen egoeraren inguruan diot, Bai, ba, zalantza ditut, ea nola pasatzen duten, ea zer egite duten, ea zer, ea ongi bizi diren. Aitona monei galdetzen diezu, horri buruz? Batzuta bai. Eta zer esaten dizute? Esaten diate egia, beti. Zein dira zure zalantzak ize? Aita zergatik dagoen kartzelan zehazki. Bai, hori pixkanaka gero eta zehatzago galdetzen du. Hasieran erantzun orokorrak ematen dizkiogu, eta gero berak, gero eta handiagoa izan, gero eta erantzun zehatzagoak behar ditu, eta guk ematen dizkiogu, ikusten dute umeiegi esan martzaiela. Zer esan nahi du egia esateak Izeren amak. Ba aldakite adin txikiko neska mutiko hauek, haien gurasoek zer egin duten kartzelan egon aurretik. Eta baldin badakite, zer pentsatzen dute gurasoek egindakoaz. Saio honen helburua ez da seme alabei galdetzea gurasoek egindakoari buruz. Saio honen helburua zera aztertzea da. Neska mutiko hauengan zein eragin duen guraso presoei aspaldi ezarritako salbuespenezko espetxe politikak. Salbuespenezko espetxe politikaren ondorioetako bat presoak sorterritik urrun egotea da. 54 preso etxetik 100 eta 380 kilometroren artean. 103 preso 200 eta 680 kilometroren artean. 211 preso 700 eta 1100 kilometroren artean. Gaur protagonista ditugun neska mutikook kilometro kopuru horiek halako bi, doblea egin behar dituzte, gurasoekin tarte batez egon eta etxera itzuli arte. Salbuespenezko espetxe politika horri buruz ari gara gaurko saioan. Adin txikiko hauek zenbateraino dakiten gurasoek egindakoa eta zer pentsatzen duten kartzelan sartu aurretik gurasoek egindakoaz, haien intimitateari dagokion eremu horrek bestelako saio bat osatuko luke. Amak esan digu 14 urterekin jada, nagusitzen hasi zarela, eta interneten hasi zarela, bilaketetan. Zer bilatu duzu? Zeintzuk dira orain zure kezkak? Bilatu nuen 11-12 urterekin. Eta berez, ez zen behar nuen zerbait, baina kuriositateak eta kuriositateagatik edo bilatu nuen. Eta bilatzen hasi nintzen, igual zera aurkitu ahal nuen jakin gabe. Ze bilatzen zenuen? Aitaren izena jartzen zenuen Googleen? Bai. Eta sententziaren bat edo artikuluren bat? Baina azkenean, igual egunkari batean gauza bat jartzen zuen, eta beste batean beste bat, eta azkenean nire egitaz hitzakiten zeuden, ez orduan ez nekien oso ondo zor sinetxi, zerrez. Zein izan zen zure reakzioa? Ez nuen ezer esan ez ezer, baina gero amarekin komentatu nuen eta bertsio edo ez dakit, gauza ezberdinak agertzen dira toki guztietan. Eta? Amak azaldu dizu dena. Amari egiten diozun galderen artean, bada errepikatzen duzun galderaren bat? Bai, noiz iritsuko da. Eta? Zer erantzun dauka galdera horrek? Ez dakit. Laizter. Hori esaten dugu.
Zer esan dizute aita kartzelan pasa behar dituen urtei buruz? Ba, 40 urte. Asko dira? Bai. Eta? Zakit. Zergatik hainbeste urte. Klasekideek edo kuadrilan asko galdetzen dizute aitari buruz? Txikizo ginen bai galdetzeztien da zeba, zura aita kartzelan. Eta hori bai itzeazten gatza saltzie, edo base, nik enaben jakitzen ondo, ure bez ondo, zo nino bakoitzari etzin kontetzien adakigu. Tero niri ama beti zatezten, ezateko ureri galdetzeko etzien. Base, azkenien etxe bakoitzien eratera salduko txue da, nire amak ezateman bera ez dala inorbez, beste ume bat zuri azaltzeko horretan gaizetan zartzeko, gehiz hauzala etzien erakustia da, ero nik ezaten otzien laguneri. Nik ez daki da nire amak ezaten dugu galdetzeko zuen amari eta beti geizetan hori erantzuten aben. Eta azkenien azkenien lagune bai, momentatetik aurrera jaztoztien galdetzen gehiz bazik ezuponi dut, txien azalduko txien, eta... Ekarri dut ere bai, pasatzeko denbora hemen ekarri dut tableta, kasko batzuk musikarekin, berriak? Oparitu din nire aitona, Ze ondo. Gero etxeko lanak eta liburua egiteko. Ze ondo. Bai, eta egingo dut etxeko lanak eta gero ja etortzean ama ikusitik eta autobusean. Bai, Bueno. Claro, eske astelena eraman behar duzu dena egina. Bai, eske, ezin dut egin astelen goizean. Ez, claro. Ze giro egoten da bidai horietan? Giro polita, alaia, eta askotan barre asko egiten dut. Bai? Zerekin egiten duzu barre? Txoferrekin. Zer ba? Oso segetzen direlako niri divertitzen eta didate. Zu zertzara, gazteenetarikoa? Bai. ¿Quién te dijo esa mentira? Que eras fácil de olvidar. No hagas caso a tus amigos, solo son testigos de la otra mitad. Guain gaude oia prestatzen, hemen ingo dulo garikoiz, hemen maitetxo eta hemen eta garraitz, eta hori. Literak afaldu aurretik prestatzen dituzte. Bueno, faltzera goaz, eta bueno, eta gero hieratu eta mirarte. A ver, kolaka, sus. Eta zer moduz, xare bidaia? Ondo. Irrikitan aitatxo ikusteko, ez da? Bai. Bai. Gaur larrabetzun egon da, ja gaur ikusi nahi duela aitatxo esaten. No? Bai. Bihar goizean ergaztu baita. Bihar goizean ikusiko duzuk aitatxo? Noiz? Arratxalea. Bai, nirekin dator, ez? Biharra ez guk familiarra daukagulako. Zuek elkar bizitza eta guk gela txikian. Bihar eta gero konbibenzia eta kristal dena. Goiziara eta arratzalean. Kristala ez du... Kristala ez da... Hain polita familiarra ez da. Claro. Ezin dezu amatxo dikutu eta aitatxori, claro. Horregatik, ez? Zuritzen gustatzen dizu gehiago txare. Ai, hola! Ikutzeko aitatxo. Eta muixo emateko aitatxori. Bai. Ze ondo. Zabalduko dugu. Baina xarea, hitzegin 4 urteko umea zela. Ez umetxe. Zenbat urte dituzu? 4? Zera hundilla. Orain pixkata errotu badago. Ematen du. Igual nekatuta zaude, ez? Xare batzutan azarratzen da, ez da? Aitatxo agurtu behar duenean. Bai. Kare? Dago lelokeri pila bat egiten. Bueno, Gari, agure cariño bilar arte, Gabon, agur. El sueño va sobre el tiempo flotando como un velo.
Puerto de Santa Mariako espetxean senitarteko batzuk gelditzen dira. Aljazirasera ailegatzeko badira oraindik 110 kilometro gehiago, azkenak. Garaia gutxi falta da, Espero dut zen, eta hasi ginen atzo bostetan, eta oraindik hemen saitzen. Bai. Falta dela oraindik ordu bat edo bi. Bai. Zaki, 14 ordu da, emagu, ez? 1600 kilometroin beharra, bi ume txikikin kotxean, eta istripuetarako zenbat aukera dagon, eta esatezu, beto hegazkinean, nahiz eta asko ordaindu. Istripuak dira noski sakabanaketak dakarren arriskurik larriena, dozenaka hildako eta zauritu eragin izan ditu urteotan. Hegazkinaren aukera ere kontutan izan ohi dute senitartekoek, baina askoz garestiagoa da. Gertatzen da orain, hegazkinak ere ordutegiak aldatu dituzte eta askotan ez digu koinziditzen bisitarekin, ezta? Bai, gainera askotan berandu bateratzen zen, eta gu bisitara gaizki iristen ginen. Hoi da. Eta bisitara pixkat berandu iristen batzea ze gertatzen da? Ja ezin zehala sartu. Hoi da. Aldiz, askotan garaiz iristen gea eta bisitara berandu sartzen gea, ezta? Bai. Ateak berandu irikitzen dituztelako. Baina, horrela da espetxea, ezta? Bai. Askotan hori izaten dizugu, horrela da espetxea. Badakizu behin zenbatu nituela kartzelan sartzen garenetik aitatxo ikusten degunera zenbat ate zeharkatu behar ditugun? Zazpiate dunte basura norkera ikizuen. Zeharkatzen dugu ate bat, eta geldik egoten geha, itxoinen behar dugu. Bai. Irikitzen digute beste ate bat, pasatzen geha eta berriz itxoin behar dugu. Eta horrela 9 aldiz. 9 ate pasa eta asko itxen behar dugu. Errege garraiote zituzten harritzak handiok. Kartzelara iristen denean, zer pasatzen da? Gu ordu erdi lehenago egon behar gara, eta hor karnetak eta etzmarkak eta jarri. Eta gero sartzen garenean, dira raketarekin katxeoak, raketa pasatzen digute. Eta gero sartzerakoan beste gela baten itxiten dugu eta gero ja sartzen gara. Lima distirantura eraiki zuten langileak, etxetan bizi ote ziren. Tartean funtzionariak izaten dira, ez? Presonegitako funtzionarioak. Nolakoa da beraiekin harremana? Funtzionario asko daude eta bakoitza pertsona bat da. Eta normalean errespetuzkoa. Nesta batzuekin arazotxo batzuk izan ditugu, baina orokorrean errespetuzkoa. Zure ikastolako lanak begiratzen, udaran, aurkitu ditun oso marrazki politak eta oso idazlan politak. Eta askotan kontatzen zenun hori, asteburuan aitatxo ikusten egon geha, eta oso ondo pasa dugu. Eta zeun marrazki bat oso berezia iruditu zitzaidan. Batzen zea? Bai, funtzionario bat azarre. Beraiekin harremana nolakoa da? Ez dakit. Ez naiz eramaten. Esaten digute barrura edo itxoin edo hori zer daukazu hor. Eta nola intzen una serre? Hola hortza handiekin, eta itxita? Bai. Eta zer dizu una serre ba? Beti daudelako azarre. Funtzionariak beti daude azarre, iritzi zaizu? Bai. Eta zergatik pentsatzen dezuri? Ez dakit. Zeoten dia oso serio? Bai. Bai? Ondo tratatua sentitzen zara kartzelan? Segun horrekin, batzuetan bai, besteetan gogorregi. Roma bikainura garaitzarkuz beterik nor kaltzatu zituen nortzuk menperatu zituzten
bezarrek. Bisita bakoitza, aitarekin pasatzen duzun ordu bakoitza, ondo prestatzen duzu? Bueno, azkenean bisita bakoitza mundu bat da, gauza ezberdinak ditu. Bisitek daukaten gauza kurioso bat da, nahiz eta oso bereziak izan eta nahiz eta oso kontzentratuak izan, oso zaila dela bisita bat beste baten gainean gogoratzea. Danak dira bereziak, baina oso zaila da bat gogoratzea beste dozeinen gainetik. Nolakoa da kartzela bat barrutik? Barroteak, harresiak, ateen zarata, eta aita beti egon denez isolamenduan guion bargara isolamenduko aldera. Eta oso txikia da, iluna, ez da argi naturalik sartzen. Bazikina eta bazarra. Hotza eta iluna. Aitaren gela ikusi duzu inoiz? Ez. Berak kontatu dizu nolakoa den? Ez. Ez diozu galdetu? Besta. Zergatik? Bueno. Gauden denbora beste gauza batzuetan pasatzen ditugu. Legiazko Atlantidan bere bat itxasoak irentzi zuen gauean biztanleak ito zorian oiukari zitzaizkien esklaboi laguntza eske oiukari zitzaizkien esklaboi laguntza eske. Nolakoa izaten da aurkitze hori? Bueno, nik txiki-txikitatik beti atea zabaltzen digute, eta beti beraren ganak horrika joan naiz eta noa, eta besoetan hartzen nau, beti. Aiurretan botatzen gea aitaren gainera, eta jolasten gea gauz pilo batetara. Zesarrek galoak irabazi, ez ote zuen berarekin sukaldari bat bederen. Beti entzuten den galdera da zelan dagoen aita. Eta hori, hain beste aldiz erantzun duan galdera bat izateko, agian da erantzuteko galdera izaiena. Felipe Espainiakoak nearegin omen zuen, aramada urperatu zenean, ez ote zuen beste inork negarrik egin. Zuretzat zer da garrantzitsuena ordu terdi hori esateko ondo aprobetxatu dugu? Zer transmititu behar diozu, pentsatzeko ondo aprobetxatutako ordu terdia izan da? Bata besteari maitasuna transmititzea, ondo pasatza, bueno, ondo edo behar den antxartu ere bai. Sentitu alduzu inoiz, sentitu duzu inoiz aitarekin eta bidai horiekin pixkat distantzia jarri behar izana? Ez dut hori sentiu. Ez? Danok nahi izango beti erlazioa alik eta iztuena eroen barruen dagoenagaz. Gero bukaeran, funtzionario bat etortzen da, eta esaten dizu, bukatu da? Bai, edo vayan acabando edo vayan saliendo, eta momentu horretan amorrua modukoa edo. Funtzionario batek mikrofono batetik. Berarekin, txikian nintzenan moduan ez, berarekin geratu nahi dudala. Aitari besarkada bat eman,
eta dena jasotzen hasi. Eta agur hori ez da inoiz erresa, nahiz eta kartzelatik atera nahi dugun, ez dugu nahi bizita hori bukatzea. Zergatik anitzen behar dut beste hilabete bat aita ikusteko. Zenbat historia, hainbat galdera. Eta urteek aurrera egin ahala eta gerturatze hori ez dela iristen ikusita, ez duzu etxitzen. Ez da beti eukibiko hori esperantza puntue. Ez tozuz bezitzen ilusio faltzuek, baina beti hori ilusioa de, ia urbi hauek hartzen bat ziren, edo ia zeu zer, ez da, ia derrepente dan aldatzen kriston buelti eda, ez da, beti hori esperantzie, ni uste inoiz ezin da galdu. Esperantzie galtzen bat zuen ja, eiatzu zebez, gelditzen bez. Zenbat galdera, zenbat historia, hainbat galdera. Baduzu horrelako bisita bat, aitari egin diozun bisita bat, inoiz ahaztuko ez duzuna? Bere urtebetetzean joan ginen, pasan urtean, aste barruan izan zen, ikastola galdu nuen eta nik egun horretan joan nahi nuen. Berak nire urtebetetza denean bertsoak egiten dizkit, orduan nik ere berari bat egin nion, eta polita izan zen. Gogoratzen duzu bertso hori? Bai. Botako duzu? Ba. Badira pasatako urteak, nahiko denbora ugari, gure arteko maitasun dena, eguneroko gidari, urruntasunak ematen dio indarra harremanari. Ez gaituzte triste ikusiko, gu beti pozik kantari, berdin baitigu 40 urte, edo badira 102. Berdin baitigu 40 urte, edo badira 102. Ateran nahi karneta, zeren eta enaiz egongo urte guztiak autobusean, eta orduan not joan nire kabuz, zen eta espero dut polita izango dela, eta iristan iramatan nire eta esatera, lehenengo aldiz egin dut bidaia nire kabuz, eta horregatik daukat ilusioa egitea. Kotxeko karneta ateratzeko orduan? Bai. Vale, perfecto, finito, Bai.